Judith Butlerren bizitza prekarioak testu hartuko edo oinarri bezala, eta saiatuko naiz, beak horre ematen ditun, iruzpalau ideia azpimarratzen, eta gero beak kapaz gehan denun arten, pixkanaka hori lurreratu, eta orain eta hemengo ba, analisi bueno, lurreratu eta aberatsago bat egiten. Orduan, hoize egingo da. Hori izan da lau kontzeptu landuko ditu. Dolutik abituko naiz, eta ondoren, zaurgarritasuna, interdependentzia eta erantzunkizune planteatuko ditu. Dolui da okionen, eskate ez ze planteatzen do Butlerrek eta zergatik da hain garrantzitsue bere planteamendu. Beak egiten duen galdera da, nola ereki dezakegun, nola berrasmatu dezakegun. Guain arte gure ulertzeko era, sujetua, komunitateak eta bizitza ulertzeko era, dolu, galeran, eta zaurgarritasunen esperientzitik abiatuta. Orduan pixkat, nik galdera horri erantzuten saiatuko. Beha planteatzen du dolua prozesu eraldatzaile bat. Zer, dolu ningun asko eta luze eta zabal hitz egin genezakela, eta nik, bueno, berezikit dimentsio eraldatzaile horri helduko diot. Askotan planteatzen du dolu dela nolabait, prozesu transitorio. Hau da, galera badukegu, eta galera horren aurren, alegintzen gea, estrategia eta bide ezberdinen jorratzen, nolabait, atxekabe hori gainditu eta gure onera, edo normalidadera, itzultzen. Beraz, prozesu transitorio bat izango litzeko. Judith Butlerrek esaten duena da, hori izan beharren, nolabait, dolua prozesu eraldatzaile bat dela. Beak esaten du, gu beste eskerrak eta besteekin gehala nor, eta ondorioz, beste galtzen ditugunen, gure nortasuna ere, nolabait, galdu egiten dela. Zentzu hortan, ni independiente batek ez du, zu independiente bat galtzen, baizik eta besteak galtzen detenen, besteak beste berekin naizen ez nor, ni neu ere galdu egiten naizela neurri baten. Orduan beak esango do, dolu prozesua nolabait, nora ez da egoera baten uzten gaitula, nor naiz ni zu gabe, eta eraberen prozesu eraldatzaile badala, gure nortasun hori berdefinitzera eta eraldatzera behartzen gaitulak. Eta gure nortasun hori lotura eta ausentzia berrin argitan definitzera behartzen gaitula. Orduan usteet, pixkat, gaur egunera ekarrita guk ere, eta bueno, usteet COVID-a hasi besterik ez da lain, eta oraindik datozen aste hilabete eta urtetan dolu prozesu hori sakonagoa eta gordinagoa izango dela, baina usteet gu ere nolabait nora eza eta eraldaketa horren testu ingurun gaudela. Alde batetik, usteet, goain arte gure zutabek izan ziren hainbat egitura, mito, zerumuga, zentzu zalantzan jarri diela, eta horrek nolabaiteko nora ez baten utzi gaitula, nor gara gu, ez pixkat galdera honea ekarrita, nor gara gu hildiren 2000-tik gora errikide horiek gabe, nor gara gu, gu egiten gintuzten eta gu egiten gaituzten mito, zerumuga, referentzia, espektatiba horiek eraitsi diren horretan, usteet, prozesu horretan gaudela, eta beste alde batetik, eraldaketa prozesu batetan gaudela. Baina askotan errepikatzen den bezala, normalidade berri baten atarin gaudela. Kontu da, normalidade berri hori zen horabiletan eta norantz bideratuko bat. Eta uste etor, aukera ezberdinek planteatu dira. Batzu planteatzen dute, orain arte norma izan dana, gutxi biengo privilegiatu baten interesak, kapitalak, norma izaten jarraitu behar duela, eta berria izatekotan izango dela norma horren ezarpena, hau da, gutxiengo privilegiatu baten interesak oraindik eta era autoritario basatiago eta mugagabego baten ezarriko dila, eta uste, aurretik baztorela agenda hori eta hori indartzen eta azkartzen nahi dela, eta horren aurren, eta nik hemen jarri nahi bereziki foko, uste, ba, hola beste aukera bat. Eta dela, mugimendu sozial ezberdinetatik, eragile ezberdinetatik, ba, filosofo ezberdine beste planteatu duten eran, planteatzea arazoa normalitatea berazala, bizitza bizigarriak bertan norma baino salbu espentzirelako, eta horren aurrean berria norma horren aplikazioa dozarpena beharrean normak beharrak, berak behar duela, hau da, planteatu behar degula, jendarte eredu bat nun bizitza bizigarriak norma izango diren eta ez salbu espen. Orduan, nire saiatuko naiz, hortarako, Butlerrekin batzen ditun, hiru klabe, nire ustez, funtsezkoak direnak, elementu horiek bestelako normalitate bat eraikiko balin badugu, eta bizitza bizigarriak norma bilakatuko dituen normalitate bat behinik behin irudikatu eta borrokatuko balin badugu, hiru kontzeptu horiek aintzat hartu behar dituguna. Usteet, nahiko zentzuzkoak direla, denok ontzat joko genituzkenek, eta hain zuen ere erronka dela, zentzuzkoa dana, sistema zentzugabe honen aurren, zentzu komun bilakatzea. Zuen,
Basten gara orain solasaldiarekin, sakonean pentsatu beharreko gauzak pentsatzera gonbidatzen du hausnarketak, ez da? Mito bat aipatu duzu, Mikel, ileskorrak ginela, ez? Askotan Silicon Valleyren ideia hori da, ez? Gizaki zibor batzuk eraiki eta teknologiaren bidez, ez? Transhumanismoak esaten du, edo irudikatzen du ileskortasuna, ez? Halako ileskortasun teknologiko, digital, ez dakit. Duela telelanarena, ez da? Gu privilegiatu gara, ez da? Baina dudari gabe, nik itxinez nire esperientzian, azperdurarako eta denbora pasa eta irakurtzeko edolako oso denbora gutxi eman dugu. Ez da? Gu privilegiatuak izan da, sartu izan ditugu, sartu ez ditugun orduak eta gehiago ere bai, ez da, orduan, beraz, askatzaile teknologia baino, nitzako, bueno, gizien esperientziatik esaten dut, ez etxe, bai? Eta, ez dakit gobernariak edo sistemak, adierazten dula, nola gomberrian, oza, gomberrian da, ongi, modu bat gaitzeko guztia, ez dakit, hori zain, ez dakit, igual da bere sensazio, baina hori ez ginela azpertu behar betzian, ez ala onartzen tristezia negarra egitea, ez? Hori agertu da, eta logikoena da, gaizki egotea, ez? Jende asko galdu ditulako familiarra, lagunak, eta hori pixka bat azaltzea beste modu batean, iruditu zaite, ez dakit. Eta ikusi, erratzelduta aurrekoarekin, ez? Nola maten du, dolua pasabaldela, hori pastillekin, ezin gehala triste egon bi egunetan, jarritzeko gero gure bizitza normalarekin, ez? Hori eta zerbait egonda eztabaidatxoren bat edo beste, bizitza bizigarriari buruz dela. Eta ea zer ote den lehena, bizitza bera, eta bizitza bera baldin badan lehena segurtasunarekin lotu behar dugu txura danez derrigorrean, eta bizigarri izatea, bizitza bizigarri izatea, eta kasu horretan arriskuarekin edo arrisku maila batekin edo lotu behar dugu derrigorrean, ez? Gau, bizitza bizigarri horrek eramaten bagaitu edo derrigorren eskatzen badu askatasuna, autonomia, indibiduen burujabetza eta abar, gau, horrek baditu beste ondorio batzuk edo lotura batzuk, ez? Eta aipatu hor jarri dira, kontra jarri dira, gazte digitala eta gorputza. Hoi ere termino kontra jarria bezala planteatzea, uste dut ez ulertzea dela gazteak nola ulertze duten teknologia. Menu produkzio o produktibitate behar batetik bai, ez? Garai aldatu da egoera historikoa baten aurren gaude, goazen filosofoi galdetzea o filosofok sortu dezatela, irakurri dezatela egoera ja inmediatoa, ez? Eta hor, zen neurritan doluk eskatzen duen denbora behar ote duen edo ez filosofiak ere egoera ulertzeko edo hausnarketa bat eskaintzeko horri, ez? Eta aldi beren hau bezalako kafe filosofiko iruditzen zaitere badiela modue komuna dan hoi sortzeko, ez? Elkarrekin pentsatzeko, elkarrekin irantzuteko egoerai, konpartitzeko ere dolua modu baten edo beste. A ber, elkarrekin aurrez dago, eta hoxe, plazer bat eta eskerrik asko. Eta bueno, hori izan helburua. Erantzunak eman beharrean, hausnarketa zabaltzea, ez da hori da filosofiaren bidea. Eta plazer bat izan dela. Eskerrik asko. Bai, oso nire. Agur.